Orain dela amar urte edo, hasi ginen boiurra bilatzeko bizita gidatuak egiten. Eta, bueno, aurten, badaukagu ipinita data batzuk. Eta, bueno, gaur egin dugu, gaur igandean, eta urrengoa izango da, otsailaren 10ean, eta azkena ja, demoraldi honetako azkena, martxoaren 4ean. Boiurra, hemengo boiurra, tubermelanosporun da, eta, bueno, neguan, azten da, orduan, ba, bueno, ba, beti neguan. Abendutik, martxoak arte da, gutxi gora da. Jobetarako azkarrakoa izan behar duzuen.